Arratsaldeon esan dugu Manchesterrera jo behar dugula, 20 minutu eskasetan bertan egongo gora, eta bitartean, Imanol Esnaola, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gaindegiako koordinadorea, aldezarrei buruz berba egingo dugu, hiriburuetako aldezarrei buruz, guztiok geure herrietako aldezarrei buruz ere gogoeta egiten dugunean, etortzen zaigulako hainbat ideia, etxei dagokienez, gure jatorriari dagokienez, festalekuak izaten dira be bai, ospakizun lekuak, zer da aldezarra, zergaitik horren beste garrantzia aldezarrek? Tira, aldezarren gaia ekarri badugu ona eta zuengana eta entzulengana, bada alde batetik aldezarre badutelako ezaugarri hori, baina badutelako beste ezaugarri sozioekonomiko oso interesgarri bat, bereziki etorkizuneko gizartea edo jendartea eta etorkizuneko herriak eta hiriak eta egituratzeko orduan, ezta? Bueno, aldezarrek ere badituzte bere etxe bizitzak, beraz, non bizi badago, aktibitateak ere har ditzakete, eta oso metabolismo interesanteak dituzte, hainbat adituren iritziz, etorkizuneko jendarte orekatu eta berritzaile hori sortzeko, ezta? Indize ezberdinei erreparatuko diegu, betiko moduen indize ezberdinekin etortzen zarelako, baina azken hamarkadetan eta burura datorkigu zelan hiriak kanporantzasi diren, orain gogoeta egingo dugu agian hiriak barrurantzare begiratu beharko litzatekela eta hirien eta herrien bihotza dana indartu azkenien motorra izan daitekelako bai, ezta? Bai, egia da Euskal Herriko orografian hiriburu bakoitza berea badu ere, oroar zabaldu egin direla, orografia errezak ez dituzte Bilbok eta Donostiak esate baterako, baina azken Bigarren Mundu Gerra amaitzen denetik zabaldu egiten dira, industriaren eraginez, langile auzo berriak eta abar sortzen dira, eta azken hamarkada hauetan industria gutxiago eta aldi berean, nolabait ere badirudi gutxiago eraikitzen den aldetik barrura begira jarrita daudela hiriak, eta hor, ara non aldezarrak, agian ahaztuta geneuzkan edo gutxietsita geneuzkan aldezarrek aukera berri bat eskaintzen duten, eta gainera begira zenolako eztabaida dauden turismoaren eragina edo ostalaritzaren eragina dela medio, ezta? Bai, Bilbo, Donostia, Gasteiz. Bai, bisitariak, ostalariak, komertzioak zer egin, taberna gehiago den da gitxiago, alderantziz, norentzat sortu, bertakoentzat edo kanpotik datozenentzat, eztabaida bat dagoelako, batez be hiriburu batzuk eta Bilbo eta Donostia datorkigu burura, torri buruz berbetan egon gara, jende asko ikusten delako ja kanpotik datorrena. Iruñak ere, begira, aurten oso prozesu interesgarria egin du, nolabait ere auzotarrak, tabernariak eta udalaren artean halako bizikidetza bat, terrazak eta tabernak eta auzotarrak eta beraien mugikortasuna, eta hor ere prozesu interesgarri bat egon da, beraz duzte puri-purian dagoela. Donostian, zer esanik ez, eta Bilbon ere, joan den udan, ikusi genuen, udalak ere muga jarri beharra adierazi zuen, ezta? Bueno, esango dugu, zerbitzuen galera, zarata, esate baterako, masifikazioa, gauza askori buruz berba egingo dugu, bi kontzeptu orokor hala ere landuko ditugu. Bai, hor, egia da, aldezarri buruz begiratzen digunean, alderdi etnografiko hori begiratzen da, eta bere eraikinak, eta bere historia, eta hor dugun parte kutxun hori, ez da, gure identitatearena, baina egia da gero, aldezarra begiratzerakoan organismo biziak direla, eta hor metabolismo demografikoa deitzen dugun kontzeptu hori garrantzitsua dela. Alegia, belaunaldi desberdinen oreka, segida bat izan dezan bertako komunitateak, ez da? Gizon, emakume, gazte heldu, eta bigarrena kohesio soziala, bereziki arrakalarik egon ez dadin, bertan bizi den komunitate horren artean eta komunitate integratu bat izan da, dinamika propioak izan ditzan, kulturalak edo sozialak eta abar, ez da? Hartungo ditugu datuak, biztanleak galtzen ote dauden, edo ez, nolako biztanleak dauden, horri buruz hitz egingo dugulako, azken hamarkadetako joerak ikusiko ditugulako aldezarrean, eta esandakoa, danok sentitzen dugu aldezarrekuek bagarala. Bermiotarrak izan da, Bermiotik Bilbora etorri da, Bilboko aldezarrien danokara, aldezarrekuek behintzat danokara, esango dugu. Bai, hori da, gaina, aldezarrek euskaren badute ezaugarri bat, eta da, justu hiriburuetan edo oroar herrialdean elkarte gehien dagoen zonaldea, eta hain zuzen ere hori da, beste hainbat adituk behin eta berriro azpimarratzen dutena. Zenbat eta organizazio gehiago egon, aukera gehiago, zonalde inteligente bat izateko. Inteligentea, hain zuzen ere, jendea gauzak egiteko, sortzeko eta sortuz bilakarazteko. Beraz, badute berez ezaugarri, txinparta edo bere genoman badago ezaugarri bat, agian uste duguna baino preziatuagoa 21. mendeko jendarte honetan. Oroar, eta ikusiko dugu, karretako grafikoen bitartez, baina oroar hiri bakoitzak bere eredua
mantenduko du? Ez dago eredu bateratu bat Euskal Herrian? Egia da, hiri bakoitzak hasteko bere orografia du, edo bere morfologia, ez da? Eta orduan, Donostiako Alde Zaharra itsasoaren zera dago, eta hazkundea herrialde barrurantz izan da, Gasteiz aldiz lautada batean dago, edakorragoa izan da, Bilbo aldiz, ibai arroari jarraituz, eta gero mendi magaletan gora hasi da, esan nahi dudan horrekin da, Alde Zaharrak inguruaren arabera aukera batzuk edo elementu determinante batzuk izan dituela, baita sozialki edo urbanistikoki ere. Leku hartuko, bestak beste biztanle kopuruaren bilakaera ikusiko dugulako azken urteetan, grafiko txukun hoiekin, Imanol, eta hasiko gara, eta esan dakue, azken urteetan gertatutako aldaketak ikusiko ditugu. Hori da, behar bada lehen galdera eta maiz aipatzen dena da, zera, ez da, Alde Zaharrak biztanleria galtzen ala hartzen ari diren. Bai. Eta, epe labur bat hartu dugu, 2011-2015 aldia, esan dezagun, nolabait ere krisi urteen garairi gogorrenetik hasi eta ondorengoa, ez da? Eta begira, zer gertatu den ikusteko, hogar txiki bat egin behar dut, Baionan sartu ditugu Baiona txipia, eta Zitadel edo nolabait ere ibaiaren beste aldean katedralaren inguruko auzoa, Ertarokoa hori ere. Eta hori esan da, beraz Baiona, Bilbo, Donostia, Gasteiz, Iruña. Eta begira, ze ezaugarri garrantzitsua. Bi kolore ditugu. Hori da, ezta? Gorrian ikusten da hiriburuaren batazbestekoa. Hiriburuaren batazbestekoa eta hau Alde Zaharra izango hori da, eta berdez Alde Zaharraren batazbestekoa. Hiriburu guztietan Alde Zaharrak biztanleak galdu ditu, Baionan gutxien, esan behar da, Bilbok izan ezik. Bilboko Alde Zaharrak, eta horrek asko esan nahi du, biztanleak hasi ditu besteek galdu duten bitartean. Galerarik nabariena, hain zuzen ere, Gasteizko Alde Zaharrean, biztanleriaren 8% galduta, Gasteizen biztanleria gora egin duen bitartean. Eta gogoratu beti Baionaz eta Lapurdiz hitz egiten dugunean, nola hasi den Baionako biztanleria oro har, bereziki oraindik ere espero delako milaka batzuk gehiago bizitzea Lapurdiko kostaldean. Hori esan da, hor ikusten dugu bai Gasteizen eta bai Baiona biztanleria hartzen ari direla, ez ala Bilbon, baina bai Bilboko Alde Zaharrean. Beraz, prozesuak ikusten dugunez, bakoitzak bere bidea darama eta hau ez da geldirik dagoen argazki bat. Orduan, biztanlea galduko luke, Alde Zaharrek esandakoa, Bilbok izan ezik, eta grafiko izango litzateke, orduan... Oso esanguratsua da, Alde Zaharrak biztanlea galtzen ari dira. Behar bada, honen atzetik beste planifikazio bat balego, behar bada joera beste litzateke, baina agerikoa da, oraindik orain Alde Zaharrak biztanlea galtzen ari direla, eta joera orokorra izan da, zer pentsatua ematen digu. Bia puntu hortxe jartzen dugu, biztanleak galtzen doazela, eta aurrera egingo dugu urrengo grafikoa, zergaitik gertatzen den hau jakin nahi dugulako, gauzazkori buruz hitz egingo dugulako, eraikinei buruz, nola sartzen doazen, zer egiten duten familiek, esan duguna, ez da? Zenbat jende dabilen, nortzuk dabiltzan, horixe ikusiko dugulako. Zer da hau, Imanol? Begira, lehen esaten bagenuen oroar hitzetik hortzera dabilela Alde Zaharretako auzotarren artean jendea joaten ari zaigu, gure gazteak joaten ari dira, hori maiz aipatzen da, ez da oroar neurtua izaten, ikusi dugu hor galera badagoela, bigarrena zahartzea begiratu dugu. Zahartze tasa edo 75 urtetik gorako zenbat biztanle dagoen. Eta hemen ikusten dugu da, nolabait ere, oroar Alde Zaharrak hiria bera baino gazteagoak direla, eta ikusten dugu, oro har hiriak gazteagoak direla, Alde Zaharrak baino. Eta, begira, esate baterako, Baionan hiria gazteagoa da, Bilbon ere, nahastu egin naiz. Hiriak zaharragoak direla, Alde Zaharra baino. Alegia, Alde Zaharrek metatzen dutela biztanleria gazteagoa. Zer da, egia da, errentak eta etxe bizitza merkeagoak izanik, bertara doan zen bikote gazte asko, haien seme-alabek gaztetzen dutelako auzoa alde horretatik. Etxeak ere zaharragoak dira... Aukeran esan dezagun, etxe bizitza batean, bizimodu bat egiteko, aukera merkeagoak, ezta? Beraz, gazteagoak dira Donostian... Salbo espemat ikusten dugu. Donostian izan ezik. Eta Donostiak oroar, zahartze tasa, ikusten dugun bezala, altuenetako badu ere Bilborekin batera, ulergarria izan daiteke, hartako etxe bizitza prezioak eta alakoak medio, ikusten dugu, hala ere Alde Zaharra nabarmen zaharragoa dela. Beraz, biztanleria galera gazteen proportzioa txikiagoa da.
kontuan izan behar dugu, ez dira demografikoki urte errezak, ez direla 80 hamarkadakoak errezak izan, baina, hala eta guztiz ere, gainontzeko hiriburuek lortu duten gaztetzea ez du Donostia lortu, eta esanguratsu izan daiteke, etxebizitzaren prezioa, gentrifikazio prozesu bat hor badago, Donostiako Alde Zaharrean, eta nabaritzen da, horretan Donostia desberdina izan dela. Hori da, esaten bagabiltze bestak beste errenta bajuko etxeak izan daitezkela, jende gaztearentzat joateko modukoak izan daitezkela, ikusten dugulako salbuespena. Beste tasa bat bere ikusiko dugu haurren presentzia, kasu honetan. Eta orduan adinekoen presentzia ikusi dugu bezala, ikusi ezagun haurren presentzia, alegia 14 urte edo gutxiagokoen presentzia. Eta nolabait ere, hemen nabarmen ikusten dugu berriro Donostia, Gasteiz eta Iruñean dagoela haurren presentziarik apalena, ezta? Kasu honetan, Alde Zaharretan hirian bertan baino are gutxiago, ezta? Eta ikusten den bezala, Donostiaren kasuan, 10%, geratzen da haurren presentzia, hiria beraia berez bere nahiko zahartu bada, are zahartuago, ez da, Alde Zaharra. Gasteizen ere, antzeko zerbait daukagu. Hemen, hau akats badau, 11% baita, beraz, 14% baino, 11% haurren presentzia. Beraz, esan dakoa, Donostia, Gasteiz eta Iruña, kasu honetan Alde Zaharrik... Ume gitxiago dago, Alde Zaharrien hirian baino. Hori da, beraz, desorekatuenak eta aldi berean, zahartze tasa altukoak, bai. Bien arteko kombinazio bat ere ikusiko dugu hurrengo grafikoen. Beraz, kombinatu ditzagun, eta ikus dezagun pixka bat zein metabolismoari begira, zahar eta gazteen arteko oreka horri begira, hementxe ikusten dugu, nolabait ere, hain zuzen ere... Zahartze indiza izango litzateke, 15 urtetik berakuek, 75 urtetik gorakuek, eta bien arteko kombinazio. Bien arteko proportzioa. Eta ikusten dugu, oroar, 75 urtetik gorakoak, beti nabarmen gehiago direla, oroar, gure ekonomia eta gure demografiaren ezaugarri bat baita, zahartze jaiotza tasa apalen ezaugarri hori eta zahartze altuarena ere bai, baina hemen zer ikusten dugu. Oroar, Baionako Alde Zaharra, esate baterako, Baiona bera baino zeragoa dela, kasu honetan, indizeak eta irudiak ez digute, ez dago zuzen eginda, kasu honetan Alde Zaharra gazteagoa da zera bera baino, ez da? Hartzen duelako biztanleria, beraz, Alde Zaharra gazteagoa da, eta Bilbon ere antzeko zerbait ikusten dugu, Iruñan eta Gasteizen ere bai, baina ez Donostian. Donostian, nabarmen ikusten dugu, 242 gehiago direla, ez da, zerak, 75 urtetik gorakoak, 15 urtetik berakoak baino. Eta beraz hor, jaiotzen defizit nabarmen bat dago. Zer izor zaion hori? Guraso izateko adinean dagoen populazioaren proportzio txiki bati, biztan da baietz. Jaiotza tasa apalei, biztan da baietz. Baina gerian dago, Donostiko Alde Zaharrean badagoela metabolismo demografikoarekin, zaharren eta gazteen arteko orekarekin, ezaugarri garrantzitsu bat aintzat hartzeko. Egia da hemen ez dugula begiratu, gero zenbat biztanle bertan sortuak joan behar izan duten beste auzo batera eta alakoak, ez da? Baina behintzat, soil-soilik populazioari begiratuta, desoreka nabarmena da, gazteen presentzia apalegia. Aurrera begira kontuan hartzeko modukoa, eta gian laguntza ezberdinekin, konpondu beharreko esango dugu, ez dakite Baionan zerbait gertatzen zen, etzana gertatzen Euskal Herrian? Badago Baionan ikasgai garrantzitsu bat, begira. Frantziako estatuak oroar, etxebizitza eskubide bezala ere aintzat hartzen duen aldetik, alokairu politika neko indartsua dauka, familia politika indartsua dauka bezala, eta alokairua diruz lagundua den aldetik, errenta bajuenak, egia da, Alde Zaharrean aurkitzen dituztela etxebizitza horiek. Eta beraz ikusten dugu etxebizitzaren erabilera intensidade handikoa dela Alde Zahar horietan. Ez ordea, gero ikusiko dugun bezala, ez ordea hegoaldeko hiriburuetan. Eta beraz hor badugu ikasgai garrantzitsu bat. Zaindu beharra dagoela, azken batean, bai alokairuan bitartez, bai bestelako politika batzuen bitartez, biztanleria bertan instalatu alizatea, berrikuntza demografiko hori lortu alizatea. Eta lehen esaten genuen metabolismo demografikoaren kontzeptu hori bai, ez da? Ez da ona inoiz zarrasko, gazte, ume asko kombinazioak direla onak. Baina egia da, Alde Zaharretan tensio ekonomiko handiak dauden lekuetan egia da hori ez bada
politika publikoen bitartez zaintzen, ez dela berez sortzen. Etxe bizitzaren merkatuak badu aski indar, biztanle multzo batzuk, beste auzo batzutara bidaltzeko, eta bar. Eta beraz, alde zaharre badute zaindu beharra alde horretatik osasun hori eta oreka hori zaintzeko. Esan dugulako, besteak beste, badela hiriari zer ematen dion eta motorra ematen dion leku bat. Europatik kanpoko biztanleriaren presentzia. Bueno, maiz aipatzen den beste ezaugarri bada, lehen aipatzen genuen, errenta bajuekin edabar, alde zaharretan, instalatzen ari direla, beste herrialdetan etorritako jendea, edo maila apalagokoa. Hori begiratu nahi izan dugu, eta ikusten dugu ez dela beti horrela, baduela aurre iritzi alde bat, eta egia dela, hiriburuen artean, denek ez dutela joera bera, ezta? Ikusten dugunez, hor, Baionan, Baiona egia da, Baiona txipia eta zera batera hartuta, hor orekatu egiten dela, beraz Baionari ez diogu bereziki begiratuko, baina begira Bilbon, esate baterako egia da, beste kontinentetik etorritako herritarren proportzioa handiagoa da, baina ez nabarmen handiagoa, nahiko orekatuta dago bataz besteko hori, ezta? Donostian Donostian ja hasten da nabarmentzen, hor, badago ja proportzio altuago bat, eta nabarmenena, guzti honetan, nabarmenena, Gasteiz da, ezta? Gasteiz iaia bikoiztu egiten du, beste kontinente batean sortutako herritarren proportzioa. Horregatik, nolabait ere, ikusten dugu pixka bat, auzo batzuk hartzen duten biztanleria, badela ere, nolabait ere, indarrean dauden prezio eta egoera hoien ondorio. Beste indize bat ere ikusiko dugulako, hurrengo grafikoan, ikasketa mailari dagokiona? Hori da, eta begiratu dugun bezala adina, ia adin segregazio hori bazegoen, begiratu dugu ia jatorri aldetik, kohesio sozialean segregazio hori bazegoen, ikus dezagun, kasu honetan, ikasketa aldetik segregazio hori badagoen. Ikasketarena garrantzitsua da, ze azken baten ikasketa gero errenta maila bati oso lotuta joaten delako, ezta? Eta, ez dakigu bertako herritarren errenta maila, baina bere formazio titulazio mailak argibide bat eman diezaguke. Eta zer ikusten dugu guzti honetan? Bi multzo daudela. Begira, multzo bat Donostia eta Bilbon dugu, non ikasketari gabeko biztanleriaren proportzioa oso apalak diren, nabarmen apalak, Bilbon bereziki, beraz ikusten da Bilbon titulazio jasoagoko biztanleriaren proportzioa handiagoa dela alde zaharrean hirian oro har baino, gentrifikazio ezaugarri bat izan daiteke, bertako populazioa gehi etorritako gazteak, hor ezaugarri bat. Eta antzeko zerbait dugu Donostian. Beraz, nolabait ere, alde horretatik, hor badugu ezaugarri aipagarri bat. Eta aldiz, beste aldean, Gasteiz dugu adibide. Gasteiz dugu adibide eta Gasteizen kasuan, nolabait ere, ikasketari gabeko proportzioa, 2 puntu eta gehiago, 2 puntuz gainetik dago, hiriaren bataz bestekoari dagokionez, edo arekin alderatuz, eta beraz, bai ikusten dugula, lehen esaten genuena, hiri bakoitzak bere dinamika daramala, ezta? Donostia eta Bilbo badute alako gentrifikazio ezaugarri bat, eta nolabait ere, errenta altuak eta pista bat maila adkizitiboari dagokionez alde zaharretan bizi den jendea. Eta Gasteizen beraz ikusten dugu bestelakoa. Gogoratu lehen Gasteizen ere aipatu dugula beste kontinentetik etorritako biztanleen proportzioak ere handiagoak direla. Hurrengo indizean neurgailua be oso garrantzitsua da eta oso interesgarria, guztiok daukagolako buruan ia gertatzen den alde zaharreko etxeekin. Ia etxe horiek bideratuta dauden bertakoak bizitzera, kanpoko alkilerretara, bertan jendea bizi den. Beraz, galdetuko bagenio gure buruari, zer gertatzen da etxebizitza parkearekin auzo alde zaharretan, ezta? Ikusten duguna da, nolabait ere, hemen, esate baterako alde zaharrean, Baionakoan begira, ze nien gutxi diren erabilera iraunkorrik ez dutenak. Gutxi gora bera esango genuke, autonomia erkidegoko batazbestekoren azpitik dagoela hori. Alegia, politika publikoek etxebizitzaren erabilera erraztu dute eta beraz erabilera efiziente bat dagoela esan dezakegu. Aldiz, Bilbora begiratuz, Donostiara begiratuz eta bereziki Iruñara begiratuz, ikusten dugu zenbat etxebizitza dagoen erabilera iraunkorri gabe. Gero, egia da, hauetako asko, orain, turismo eta aisialdi lotutako lotarako leku bihurtzen ari direla, eta horrek sortzen duela beraz, erabilera arrunterako ez den parke gero eta handiago bat,
Eta burura datozkigun hainbat galdera, etxe hutsak egonda, zergaitik egiten diren etxe barriak, besteak beste etxe hutsak egonda, etxeak, zartu egiten direla, erabili egin behar direla. Bai, etxe berria behar bada eraiki daitezke zenbait populazioentzat, igo gaila behar duen jendearentzat eman dezagun, ezta? Baina egia da, Alde Zaharretan badugula Hego Euskal Herriko hiriburuetan, iparraldearekin alderatuz behintzat, gabezia garrantzitsua da, parke etxe bizitza multzo, erabilderari gabeko etxe bizitza multzo garrantzitsu bat, eta horrek nolabait ere, aterabide bat eman ezkero horri, auzoabek zaharberritzeko ere ate bat badugu. Azpimarratu egin behar dugu, zer dan garrantzitsua emetik, esan dugulako Manchesterrera jo behar dugulako jarraian erresuma batuko gure lankida zain dagoelakoan erroteta maiarekin bat egiteko. Elementu identitarioa dutela Alde Zaharrek motorra izan daitekela hiriarentzat, izaerarentzat, elementu identitarioa zer azpimarratu, Imanol? Nik azpimarratzekotan behar bada erreferentzialtasuna berritzeko aukera dagoela, hau da, Alde Zaharren erreferentzialtasun hori elementu kutxun identitario bezala berritzeko aukera daukagula bizileku atsegin eta osasuntsuak bihurtuz, baina horri gehituko nioke gainera gero eta gehiago begiratzen den ezaugarri hori, ezta? Eta da, berrikuntza motorra izan daitezkela, bere baitan indar sozial, ekonomiko, kultural, kreatiboak sor daitezkela, baina horrek eskatzen du, ikusi ditugun ezaugarri hauek aldatzeko bideak hartzea. Europako beste hainbat hiriburutan ikusten ari garen bezala, eta nolabait ere, Alde Zaharrak itzultzea, esan dezagun, lurraldearen zera horri, ezta? Lurraldearen Herrientzat, hirientzat garrantzitsua delako, esaten gabiltzena, eta problematika hau hartu beharko dugulako, aurrez aurre, egin beharko zaiolako aurre honi, esaten zen nidan, besteak beste Bartzelonan eta lanien dabiltzela horretan, eta interesgarria izan daitekela bai bertatik datorren eredua. Hori da, baina Bartzelonan maiz azpimarratzen dute gure Alde Zaharrek duten ezaugarri bat, eta zenbat elkarte, zenbat asoziazio, zenbat autonomo, zenbat negozio, zenbat gauza dauden. Beraz, badugu ondare bat hor, esan dezagun, inteligentzia sozial hori eraikitzeko eta hori txinparta bihurtzeko, ezta? Baina horri begira lan egin behar da. Fokua Alde Zaharrei gaur, interesgarria, Imanol Esnaola betiko moduen mila esker. Zuen.